lan honetarako nolako izan behar du, bai voluntarioak eta bai txakurra? Txakurrari dagokionez behar da instinto karga handia duen zakur bat, ezta? Eta personari dagokionez izan behar du persona bat denbora duena, zakurzalea izan behar du, dudarik gabe, eta gero jendeari laguntzeko gogoa izan behar du. Ze, karo, deitzen digute edozein momentutan, edozein ordutan, denok familia dugu, lana dugu, horrek neke bat ekartzeu, eta neke hori gainditzeko gogoa izan behar duzu. Badaude telebistan Rexun polizia diferenete adibidez, antzeko txakurrak dira. Osea, res ez da existitzen. Res zuek zarete, telebista zarete, zuek egiten duzu res, txakurra ez da horrelakoa. Eta holaxe da, truko bada ez da besterik. Orduan, animaliak ongi pasatzen du, bere interes horiek asetzeko lana egiten du, ez du lan egiten gure alde, hori romantizismo merkea da. Guazen, eskutatzera. Hau berehala aurkituko gaituzte, giza usai honegatik. Berehala ez dakit, baina aurkituko gaituzte. Hau ematen diezue... Hau da bere saria. Hori da. Hau ba. Eta bera... Honegatik bilatzen du. Noski. Eta depende nondik datorren aizea. Eta badator, honek berehala aurkituko gaitu baita ere. Saritxo eman behar diozue, ben jostailua, eta badoa. Gabin orain, zaitasun pixka gehiago emango diegu txakurrei, zuaitzera igoko gara eta. Jendea zuaitzen ez da galduko. Ez, baina gian zintzilikatu bai. Zintzilikatu bai zuaitzetik? Bai, lepotik zintzilikatu, hiltzeko, eta karo, txakurrak ere hori aurkitu behar du. Agian, ordu laurden bat kostatuko zaio, eta txakurrak jarraitu behar du. Zireten beragian ikusten da, baino baso itxi batetan, eta zaunka egin behar du. Orain bakarrik nago, hori uste dut behintzat, eta txakurra hemendik ikusten dut nola ari den bueltaka ni bilatu nahian. Eta txakurra honen bila etorreko da, bere sariaren bila etorreko da. Lehenengo zaunko egin behar du. Hartu saria, epa! Oso ondo, oso ondo.